Egun on danoi. Ongi etorriak izan zaitezte guztiok gaurko ekitaldi honetara. Udazken aldera dei bat jaso nuen Euskaltzaindiatik. Ilusio handiz entzun nuen Miriamek sarrera hitzaldia Aretxabaletan egiteko nahia zuela. Hasieratik nire prestutasuna adierazi nien bai Erramoni baita Miriani bera ere. Aukera ezberdinak aztertu ondoren hemen gaude. Arkupeko Saraia aretoan, ekitaldi hontako protagonistaren zain. Ohore handia da niretzat, Aretxabaletako alkate izanik, herri honetako alaba den Mirian Euskaltzain osoa bilakatzea. Euskaltzaindiaren 100. urteurrena ospatzen den urtean gainera. Irailean, Eusko Ikaskuntzaren 100. urteurrena ospatu genuen oinatin. Han izan zen Aretxabaletako ordezkaritza bende bat dela, eta baita iaz ere. Handi gutxira Euskaltzaindia sortu eta gaur 100 urte igar ondoren, orduan ereindako hasiak fruitua emundu. Atxabaltar bat Euskaltzain oso. Eta gaur atxabaltar hori da protagonista, beraz ni ez nahi luzatuko barriketan. Ziur bainaiz bera entzuteko desiatzen zaudetela. Andres Urrutia Euskaltzain buruak egingo du Mirianen agurritzaldia, baina berari hitza eman baino lehen, berriz eskerrak eman nahi dizkizuet, egun handi hau Mirianekin elkarbanatzera etorri zareten danoi. Mila esker eta egun on bat izan daigula danok.